Grabatzen ari garen unean gaueko 12:03 minutu igaro diren honetan, Realak eta Dinamo Kiefek anoetan jokatu duten Europa Ligeko Liga faseko 6. jardunaldiko norgehiagokaren analisi egingo dugu. Realak irabazi egin behar zuen eta halaxe egin du huts, 3-huts irabazi dio Dinamo Kiefi eta honen bestez beste pausu bat eman du Europa Ligan. Gogoratuko dugu, txuri urdinek huts eta 3 irabazi ziotela Leganesi Ligako norgehiagokan igandean. Dinamo Kiefek berriz etxetik kanpo ere huts eta 3 irabazi zuen, kasu honetan Oleksandriaren aurka, eta honen bestez bi taldeak euren ligetan dinamika positiboan iritsi dira gaurko norgehiagoka honetara. Imanolek aldaketak egin ditu 11koari dagokionez, Remiro izan da atepean, lauko lerroan Jon Mikel Aranburu eskuinegaletik, haien ezkerregaletik Agerde eta Zubeldi atzealdearen erdialdean, zelai erdian izan dira Urko Euskarri moduan Olasagasti eta Brais Mendez, eta goian Takeku ezkerraldetik, Xeraldo Beker eskuinaldetik eta Mikel Oiartzabal goian. Bestalde, Dinamo Kiev 3-4-3ko sistemarekin irten da, Buxan izan da atepean, 3ko lerroan 3 erdiko atzelari Jatxuk ezkerraldetik, Popov erdialdean eta Bilobar eskuinaldean, zelai erdian Brazko eta Mikalenko, egaletan ezkerraldetik Dublintzak eta eskuinaldetik Karabaev, eta goian eskuinaldetik Bolosin, ezkerraldetik Rufchiski eta goian Guerrero izan dira. Egia esan partida erosoa izan da Realarentzat, lehen zatian jada itxi egin du, baina egia da lehen nabiziko minutuetan apur bat kosta zaiela txuri urdinei. Esango nuke, batez ere oso garrantzitsua izan dela Urko González de Zaratek sartu duen intentsitatea. Gaur Imanolek beste behin ere aukera eman dio, lehengoan kopan eman zion Konkenseren aurka, gaurkoan berriz Dinamo Kiefen aurka, eta esango nuke Gasteiztarrak bikain baliatu duela, ez da noski Martin Zubimendi, ez da gutxiagorik ere, baina zelai erdian bere armak oso ongi erabili ditu. Dinamo Kiefeko jokalari batek baloia hartzen zuenean eta bera hurbil baldin bazegoen zuzenean jauzi egiten zuen bere gana, eta oso erne ikusi dugu hasiera horretan. Hasieran gainera, Reala egia da, dominatzaile ikusi dugula, baina distirari gabe eta hasiera horretan zuloak aurkitu ezinik, baina jada dena 18. minutuan iritsi da, izan ere Popovek penalti argia egin dio Oiartzabali, eta ondorioz Eibartarrak lehen jaurtiketan huts egin du, baina Dinamo Kiefeko atezainak ez du baloia ongi hartu, Buxanek, eta ondorioz aldaratzean erne ibili da Eibartarra, eta ondorioz partidako lehen gola egin du. Oso gol garrantzitsua zen Realarentzat, batez ere hasieran irabazten hasteak gero zulo gehiago irekiko zizkion, eta gogoratu behar da Dinamo Kiefek orain artean partida guztiak galduak zituela Europa Ligan, eta hori oso gauza esanguratsua dela esango nuke. Minutuak aurrera joan ala, Realea gustatu eginda, zelai erdian batez ere Urko eta Olasagasti oso ongi ikusi ditugu, biek ala biek oso ongi bete dute Imanolek emandako aukera, eta horrekin esango nuke Oriotarra oso pozik izango dela. Eta gola sartu ostean 5 minutu igaro direnean, Takekuok Xeraldo Bekerri area barruan baloia sartu dio, egia esan hor nahiko katramila izan dute, bai Kubok eta bai Oiartzabalek, hor area barruan jokaldina hasia izan da, baina Dinamo Kiefeko atzealdeak oso haule, Dinamo Kiefeko atzealdea benetan ez ditugu fin ikusi, zulo asko utziz, area barruan ere ezin baloiak gainetik kendu, eta horren zantzuetako bat izan da. Takekuok gazkenerako Xeraldo Beker bigarren zutoinean libre ikusi du, eta Bekerrek lehen zutoinean ezkerrarekin baloia txikitu egin duen indar guztiarekin eman dio, eta eskuairan sartu eta partidako bigarren gola egin du. Egia esan jada esan zitekeen partida zijoan bezala hartu duen dinamika hartuta, eta Reala zegoen bezala partida itxita zegoela, gerora baina Realak erakustaldia ematen jarraitu nahi izan du, Urkok eta Olasagastik euren zilgilua utzi nahi izan dute gaurko partidan, eta esango nuke nabarmen utzi dutela, eta 33. minutuan Olasagastik sekulako baloia sartu dio Mikel Oiartzabali, eta ondorioz Eibartarrak gola egin du partidako 3. esan beretzako ere
konfiantza hartzeko oso garrantzitsua izango da, lehengoan goleatzaile izan zen Leganesen aurka, gaur beste bi sartu ditu, eta pixkanaka badirudi kapitaina bueltan dela ez dugu esan, aztu egin zaigu, baina epailea gaurko honetan Harm Osmers alemaniarra izan da, barrean berriz Benjamin Brandt, hau ere alemaniarra, eta ez dute lan handirik izan, horregia da penaltia zuzenean adierazi dute, gero orokorrean partida erraza izan da, ez da partida gogorra izan, jokalariak ere ongi portatu direla esango nuke, eta orokorrean partida erraza epailarentzat, eta 3-0 horrekin, da jarraitu, markatu, Realak jarraitu du, aurrera egiten, laugarren gol horren bila, baina lehen zatiaren ostean, bigarren asterako ja apur bat azeleragailua altxa dute Imanolenek, eta gainera 45 minutuan atxeen aldian aldaketa bat egin du, Brais kendu du eta Marin atera, Braisen partida zer esan, gaurkoan ez zaio exigitu distira handirik ateratzea, gaurkoan esango nuke zelai erdian protagonista nagusiak Ola Sagasti eta Urko izan direla, gainera une batean min hartu du, eta igandean beste partida badago, eta noski Imanolek atxedena eman nahi izan dio, bere ordez Pablo Marin atera da, honentzako ere aukera polita zen, 45 minutu gehiago zeuzkan, baina bigarren zatia oso bestelakoa izan da, esan dugu Realak azeleragailua altxa duela, hori oso asko nabaritu da, eta hainbatean esan daiteke gainera goian ere ez dutela inbesteko intentsitatearekin presionatu, eta Dinamo Kievek, futbolean behintzat jokatu ahal izan duela, ez alde horretatik aukera garbiak sortu gabe, atzealdean oso sendo ikusi dugu, baloiak lapurtu behar ziren unean ere, baina ez lehenengo zatiko erritmoarekin eta intentsitatearekin, ez nik uste bigarren zatian apur bat emaitza bermatzera atera direla, golik ez jasotzera, jada bai baitira 5 partida Realak golik jasotzen ez duela, eta hori oso esanguratsua da. Eta gero 48 minutuan aldaketa 3 egin du, ziur aski eta ia ziur igandean titular izango diren jokalariak 11 kendu ditu, kasu honetan Aranburu, Oiartzabal eta Kubo, Aranbururen partida beste behin ere sekulakoa izan da, asko gustatzen zain nola Jon Mikel Aranburu gora joaten den, eta inongo beldurri gabe zelai erdian baloia duen jokalariaren gainera, ez gero hor gainera estaldura egiten diote Agerdek eta Zubeldiak, gaurkoan Urkok egin dio hor, bestetan Martin Zubimendi izaten da normalean, baina hor ez dauka beldurrik, nik uste Imanolek esaten diola, eta garra hori benetan Realean asko estimatzen da. Gero Mikel Oiartzabal ere kendu du, zer esan kapitainaz, gaurkoan partida ona egin du, pixkanaka badirudi bueltan datorrela, gaurkoan gainera parte hartzaile izan da, jokaldietan eta asko parte hartu du, 2 gol egin ditu gainera, eta nabarmentzekoa Mikel Oiartzabalen partida, eta nabarmentzekoa baita ere ez, xehetasun txikiak dira, baina gaur Armaiak ere txalotu du bere jarrera, hor Atletico Madrilen aurka Griezmannekin eta izandako irainekin joan zen bultzadako Armaiara, baina jada badirudi gauza horiek konpondu direla, eta gaurkoan konplizitate handiz ikusi dugu partida amaieran Mikel Oiartzabal Armaiarekin. Konplizitate handiz aritu dena ere Takekubok goleko pasea eman dio Bekerri, baina horrez gain oso protagonista izan da, ez beste batzuetan bezain beste behar bada, gaurkoan baloi luze askotan eta abiadurarekin irabazi behar izan dio Dinamo Kieveko jokalariei, baina orokorrean oso ongi ikusi dugu Takekubo. Eta minutuak aurrera joan ala Dinamo Kiev futbolean jokatzen ari zen, Reala inongo asmori gabe ez, vertikaltasuni gabe, eta jada emaitza bermatuta, eta Dinamo Kievek 72. Minutuan Brazkok min hartu du, bere ordez Pikalionok atera da, eta bestalde Ruginski, Guerrerok eta Brazkok esan bezala utzi dute zelaia, hiru jokalari hau ezer esan, gaurkoan ez dutela aukera bakar bat ere izan, bigarren zatian egia da, batez ere hor
eskuinalde horretatik eta erasotu du apur bat Dinamo Kievek, baina orokorrean ikusi da Europan oso talde ahula dela, euren ligan bai, nabarmenduko dira, baina Europan ikusi da ez daukatela mailarik jokatzeko, eta gaurko partida horren isla izan da. Guerrero ere beste horren beste, ia da bigarren zatian jokatu dituen minutuetan baloi batzu kontrolatu dituela, izkin egin duela tarteka, baina korrean oso desagertuta eta brazko berdin. Eta gero, 75. minutuan Jon Maguna zelaiak zutoinera bota du, esan Odriozola, Maguna zelaia eta Oskarson irten dira eurei buruz ez dugu hitz egin, Albaro Odriozola ez zait hau esatea gustatzen, baina iruditzen zait Realak neguko merkatuan irteera bat bilatu behar diola. Azken finean ez da ongi jokatzen ari, ez da esperotako errendimendu ematen ari, 2029 arte dauka kontratua, eta iruditzen zait horixe. Realean jarraitzeko mailarik ez duela, Traoreoren lesio honen ondorioz eta aritzen lesio honen ondorioz jokatu du gaurkoan, baina orokorrean Imanolek ikusten da ez duela berekin asko kontatzen, eta gaurkoan ere ikusi da, ez dugu ezagutzen Odriozola, hau da, lehen hegaletik lasterka egiteko ez zuen inongo arazorik, baina orain hori egitea ere kosta egin zaio pentsa 3 eta hutsekoarekin, ez? Askoz ere askatasun gehiago daukazu nahi duzuna egiteko, bestea baino gehiago den taldean zaude, eta hala ere ez du baliatu. Jon Maguna zelaia ere ongi, ezkerralde horretan kokatu da, Bekerren ordez, ez Beker eskuinaldera botata, Oiartzabalen Take Kuboren ordez atera da, eta esan oso ongi ikusi du, ez? Parte hartzaile ikusi da, apur bat bere zertzeladak ere utzi nahi zituela, 3 eta hutseko emaitzarekin irten da, horrek beti jokalariari motivazio handiagoa ematen dio, ez daukazulako ezer galtzeko, taldea sendo dago, seguru badakizula lagundu behar diozula, baina baita ere askatasun hori badaukazula, ez apur bat beste partida batzuetan egin ezin dituzun gauzak egiteko, eta hor kalitatea eta xehetasun batzuk utzi ditu. Maguna zelaiak aukera bat ere izan du, 75. minutuan baloia zutoinera joan zaio, buruz oso ongi kokatu du, baina ia da nahiko behartuta errematatutako baloia izan dela, eta azkenik horri Oskarson gaur berreskuratu da, min hartu zuen, orain 2 aste gogoratuko dugu, eta gaurkoan ez dugu ongi ikusi, esan Oskarson, baina pixkanaka berreskuratuko da, eta gaurkoan ere etzen bere faltarik ez. 78. minutuan egin du Realak beste aldaketa bat, kasu honetan Urko kendu du eta Beñat Urrientes atera, Urkorena esan ikeragarria izan da gaurkoan, ez? Zenolako partida egin duen, baloia ateratzetik, gero aurrealdera joan eta paseak denbora osoan taldekidei ematen zizkien, esan gaur Urkoren errendimen aipatzekoa da, eta Imanol gustura izango da, zalantzaren gabe, eta etorkizunean ere berakin kontatzeko moduan da. Gainera Anoetako estadioak txalo egin dio, altxa egin dira batzu, pensa, eta horrek esan nahi Urkok sekulako partida jokatu duela, eta Beñat Urrientes irten da bere ordez, esango nuke Beasaindara, izan dituen minutuetan bete du, zelai erdietikan aurrera eta saiatu da baloiak sartzen, hor gainera Realak izan du momentu batez, beste gol baten bila joan dena, jada Dinamo Kiev erabat amilduta zegoenean, baina azkenerako ez du golik sartzerik izan, ez da goleko paserik ematerik ere, baina Beñat Urrientesen minutuak ongi baliatutakoak izan dira. Gero Dinamo Kievek 81. minutuan egin du azken aldaketak, kasu honetan Volosin kendu du aurrelari, eskuinaldeko aurrelaria, eta bere ordez beste eskuinaldeko aurrelari bat atera du, eta Volosinen partida ere erabat desagertuta aritu da, bigarren zatian hor bera izan dela behar bada ez, ezker hegaleko jokalariekin batera Jatxukekin eta batera Kabaev eta hauekin apur bat Realari min egiten edo saiatu dena, eta behintzat golen basartzen, baina ez dute lortu, eta hori ere Realaren sendotasunaren isla ere bada. Eta horixe, azkenerako 3 eta 5, garaipen erraza Realak, honetan txuri urdinak 12. postuan kokatu dira
10 punturekin 8. postuetatik, hau da, zuzeneko sailkapeneko postuetatik puntu bakar batera, Dinamo Kiefek berriz 36. postuan azken putz jarraitzen du punturik gabe. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan agur.